Firefoxek eskaintzen duen gehigarri praktiko bat ikusiko dugu. Bere izena da Xmarks. Xmarks erabiltzen da lastermarkak kudeatzeko, bai? Nik hemen Firefoxa instalatu behar diet, eta ikusten duzunez, datoz bere lastermarkakin. Baina demagun nahi ditu dela lastermarkak etxeko ordenagailuan ditudanak, bai? Eta nahi ditela hango etxeko ordenagailuko lastermarkak lanekoan erabili, bai? Irakasle gelako ordenagailu guztietan, edo ikasgelakoetan, edo dena delakoetan. Horretarako erabiliko dugu Xmarks delakoa. Bueno, orduan, martxan jartzeko gehigarritara joko dugu, eta hemen goian bilatu gehigarri guztiak dioen honetan bilatziko dugu Xmarks eta bilatu ingo dugu. Daukagu Xmarks Sinks 4.3 instalatu botoiari emango diogu, eta deskargatu ondoren eskatuko digu berrabiaraztea, bai? Firefox berrabiarazi ondoren instalatuko da Xmarks. Berrabiaraziko dugu, eta orain agertuko zaigu, hemen agertuko zaigu hain morroi bat lagunduko diguna konfiguratzen, bai? Hemen dago Xmarksen morroi hori. Klik egin hemen, eta hemen agertuko diren elkarrizketa kuadroa jarraitze besterik ez dugu. Bueno, lehenengo dauzkagu bi aukera. Bata, kontua baldin badaukat irekita Xmarksen, erabiltzaile izena jarri, pasaitza, eta deskargatuko ditugu Xmarksen zerbitzarian ditugun lastermarka guztiak. Edo ez baldin badaukat oraindik konturik, hemen sortzeko aukera ematen dit. Kasu honetan sortuta daukat, gaur bertan sortu duan kontu bat, pixkat adibide moduan, eta hor sartuko naiz, bai? Erabiltzaile izena eta pasaitza. Beraz, agertzen zaizkian kuadroi urrengoa, gero hemen ditut hiru aukera. Lehenengoak dio bateratu zerbitzariko lastermarkak ordenagailunetakoekin, nahi baldin badazu zerbitzarian dituzunak eta hemen martan dauzkasunak bateratu, lehenengo aukera. Bigarrengoa, hemengoak baztertu, baina zerbitzarikoak jetxi, bigarrena, eta hirugarrengoan izango liateke, zerbitzarikoak baztertu eta hemengoa jautsi. Kasu honetan aukeratuko ez bigarrena. Hau da, hemengoak baztertu eta zerbitzarian ditudanak bertara pizten. Horrengoa eta ari da antxe bertan deskargatzen, bai? Ematen gaitu Xmarksen horrira, bai? Joten baldin banaiz lastermarketara, ikusiko dut, agertzen zaizkidala lau karpeta hauetan lehen momentu batean egin ditudan sortu ditudan lastermarka batzuk, bai? Jakinak geurea benetakoa balira, agian izango ditugu 100 lastermarka, agertuko liateke 100 hori guztiak hementxe bertan, eta hor, eta erabiltzen ditugun ordenagailu guztietan, bai? Zer pasatuko litzateke, demagun, oain sartzen naiz, ez dakit, horri barri batean, bai? Demagun, sartzen naizela, ez dakit, eitb.com, demagun euskal telebista, bai? Eta honen lastermarka gordetzen dut, bai? Orduan egingo nuke Firefoxen lastermarkak, lastermarkak, egin horri egin lastermarka, bai? Sortuko nuke karpeta berri bat, telebistak, eta hor gordeko nuke. Nik orain Firefox izten baldin badet, agertuko zait lehiotxo bat, kuadrotxo bat, esaten dian, sinkronizatu gabeko lastermarka dituzu. Orain sinkronizatu nahi dituzu, bai, esaten baldin badet, orain egin dudan EITB-ren lastermarka berri hau, zerbitzarira igoko du, eta gero
etxeratzen nahi zenean edo beste ordenagailu batera pasatzen nahi zenean, egingo duguna da sinkronizatu eta lastermarka hori jetxi. Gauden ordenagailura, tartara beti izango ditu ordenagailu guztietan lastermarka guztiak. Zer pasatzen da, niri pasatu zidan bezala, nahi gabe lastermarka guztiak ezabatu eta sinkronizatu ondoren. Hau da, lastermarka guztiak galtzen baldin badituzu. Horren ondorio da, ordenagailu guztietan lastermarka guztiak galtzen direla. Horretarako, sartuko oinateke Xmarks horren web horrian, kontuan sartuko oineke, hemen, sartuko oinateke kontuan, eta kontuan sartu ondoren, agertuko zaigu hemen MyBookmarks honetan, nire lastermarkak, momentu honetan dauzkadanak gutxi dira. Normalean asko esaz gehiago izango dituzke, baina momentuan adibide moduan jarri ditut, agertuko liateke, eta galdu baldin baditut guztiak, egingo duguna da tools honetan, hemen badaukagu esploratu eta berreskuratu lastermarka zerra. Hor klik egingo duke, eta agertuko lirateke o litzateke alako historial bat. Eta egingo duke, atzeragoko egun bateko lastermarka guztiak berreskuratu. Oso praktiko da, istripu hori edukizkero. Gero, honek daukan, Xmarks honek daukan, beste berezitasun interesgarri da, daukagula, ez bakarrik Firefoxen, baizik eta erabili dezakegu bai Internet Explorerren eta bai Chromen edo eta Safari. Beraz, guztietarako balio.